Kaixo, Raquel Pascual naiz, Tolosaldea eskolako informatikako irakaslea. Laugarren bidalketa bideo honetan, ikasleen elkarlaneko testuingurua azalduko dugu. Teknologia digitalak eraginkortasunez nola manejatzen diren ikusiko dugu, ikasleei orientazioa eta laguntza emango dieten bide berriak diseinatzeko, bai banaka, bai taldeka, eta ikaskuntza jarduera hartu erregulatuen eta elkarlanekoen garapena kudeatuz. Bi jarduera horiek izango dira: A. Ikasleen elkarlanerako testuingurua eta B. Baliabideak eskuragarri jartzea. Ikasleen artean gehien erabiltzen den komunikazio sinkronoa da, baina baita ere erabiltzen dute posta elektronikoa eta WhatsApp taldea. Hemen adibide bat dago foro batena, bai? Gure hardware ikastaroan egin dugu jarduera bat, tresnen balorazioak eta konparatibak, eta eskatzen zaie bai beraien lana egitea eta bai beste lanari aportazio bat egitea. Hemen adibideak daude, non aportazioak jada dagoeneko eginda daude. Ikasleek elkarlaneako hainbat plataforma erabiltzen dute. Horietako batzuk ikastetxearen aldira, lanola, ikasgela virtuala, ikasodeia. Eta baita ere interneteko plataformak ere, Padlet eta Mentimeter. Elkarlaneako tresna hori esker lanen emaitza aberasgarriagoa da. Elkarrekin lana egiten dutelako eta ikuspuntu desberdinak ematen dutelako. Horrez gain, elkarrekin lan egiten azpimarratuko nukeen beste abantaila garrantzitsu bada, haien arteko zalantzak argitzen dituztela. Horrek bi ondorio oso positibo dauzka. Dala, bata maila pertsonalean eta bestea ikaslearen ikaskuntza prozesuan. Izan ere, beste bati azaltzea ikasteko modu oso eraginkorra dalako. Adibide bat jarduera honetan daukagu, nun denon artean osatzen dute beharren parametroak. Hortaz aparte, ikaslek beraien odeia daukate, eta gurekin partekatzen dituzte beraien lanak. Horrek ematen digu aukera feedback edozein momentutan emateko, ez dugu etxin behar beraiek amaitu arte, baizik eta egiten duten bitarten alde dugu oharrak jarri edo txata erabili. Plataforma honek, Nextcloud plataformak, fitxategin biltegitik aparte beste tresna batzuk ere bai eskaintzen du. Adibidez, hemen daukagu Deck aplikazioa deitzen dana, edo plugin bada, eta hemen planifikazio bat egiteko garaian Canva bat simulatzea daukagu. Egiten eta eginda. Oso era bisualean, beraiek ahal dute planifikazio bat osatu hemen eta beste kideekin konpartitu. Orain ikusiko dugu hiru jarduera. Hemen ikusiko duguna da nire ikastaroa hardware oinarriak nivelen nola daukadan antolatuta. Hemen ikusten dugu hasierako sarrera eta gero hemen unitate bakoitzeko atal bat. Gero hainbat atal orokorrak daude, ebaluazioa, baliabideak, jabetza intelektuala. Unitate guztietan estruktura berdina errepikatu egiten da. Hasieran daukagu foroa, gero daukagu atal bat oinarrizko edukiak eta gero material osagarria. Erronken kasuetan ikastaro horiek bai era berdinean antolatzen dugu. Hasierako zatian sarrera daukagu, hemen dauzkagu gure irakasleontzako jarduera batzuk non ikaslek ezin dituzte ikusi. Hemen ebaluazio eta autoebaluaziorako inkestak eta gero fase desberdinetako atal desberdinak. Aurkezpena, prestakuntza, antolaketa, ejekuzioa eta aurkezpena beraien aurkezpena.
proiektuarena. Eta honekin bukatzen dugu bidalketa honetan egin behar genuen azalpena. Mila esker, hurrengo arte.